Opa da noi, de Prodigizketan, eta atzo igon izuen bideo bat, Lotus Exos 125 batekin, hau da Formula 1 kotxe batekin, Monzan buelta bat. Eta, bueno, gaurkoan dakarrik izuet Ferrari 998 Italia batekin, buelta bat egingoet, Nürburgringen. Nürburgring hau ofizialkiz dago jolasean, hau da mod bat da, tipo batek egin du. Tipo bateko talde batek ez dakit, baina, bueno, ez da ofiziala, mod bat da. Eta, bueno, azingo geha eta pixket jolasa azalduko izuet, bueltaen bitartean. Buelta lasai antzia egingoet, porque azkarreita junberkoan nintzeke, isilik eta konzentratuta junberkoan nintzekelako. Zerdez? Azingo geha. Txoin. Hemen ikusten dizute konfigurazioa dagoela, zenbat litro gasolina sartu eta alineazioa, eta jolasak simulatzaile bat denez, hau dauzka ez, kotxea reglatzeko behar den gauze guztiak. Kotxe honek hau bakarra dauzka, baina beste kotxe batzuk beste oaindik askoz opzio gehiago dauzkate. Eta bueno, hemen daude telemetria ikusten nahi bazu, hemen informazioa, eta bueno, hasi gore. Bueno, Assetto Corsa simulatzailea, uste eta aurreko urtean erdentzela, enpresa bat, Kuno Simulazione izeneko enpresa bat egiten du. Kuno Simulazione hau berez ez da bideojoko eta artean bideojokoekin. Bideojokoekin ez da arduratzen, hau da, berez bere eragile lana da. Hainbat autolasterketetako talderentzat simuladoreak egitea. Formula bateko talderen batentzat ere uste tartean egin duela simulatzailea. Eta beno, erabaki zuten, jolas bat ateratzea, behar ezaukaten esperientzia simulatzaileen inguruan izan da, benetako simulatzaileak, hau da, ja profesionalki erabiltzen direnak. Eta horretik abiatuta erabaki zuten jolas bat, akaso ez hain kompletoa izatea benetako simulatzaile bat. Hain bete, baina jendeari pixkat hurbiltzeko errealismo neurri hori ez, erabiltzen dutena. Eta atera zuten hau, Assetto Corsa. Proiektu bat, crowdfunding bidez egin da, eta Steam Early Access bezala dago salgai. Orain momentuan deskontuarekin dago, ez da egizen batean dagoen, baino 20 piko eurotan uste dagoela. Nik udako oporretan 22 euroan erosi nuen. Eta oso guzturen dago, ez? Momentu zai apiskenak egiten. Jendeak esaten dunez, oain momentuan merkatuko simulatzaileko horrena dela. Kotxe askoz dauzka, baina pixkanaka berria sartzen nahi dira, eta gustatzen zaitena da desarrollarea behaiek nahiko irikita uzten dutela, jendea modifikazioak egiteko, ez? Hau da, autoak sartzeko jendeak, edo zirkuituak, edo. Eta momentuz, hori, aidea grafikoki mejoratzen, jolasa, pixkanaka, fizikak mejoratzen, pistak eta autoak sartzen, baina oraindik ez dira hasi modu historia deitzen dena, ez? Hau da, hemen kanpaina ez da izaten, baino Gran Turismo, Forza, edo hauek izaten dute, historia bat, azten zean normalean kartinetatik, gero kotxe pixket hobe eta gotara, Formula bat, 3000, Formula 3000, o bestela turismotan kopatan jolasten dezu, eta beno,
hain olako historia bat egoten da, ez? Ba, momentuz hori ez dute hasi, egingo dute, baino ez dago esan da noizko izango den. Eta beno, automobilismoa gustatzen zaizuen nahi, ni rekomendatzen dizuet. Oan nahiko merke topatu lehizke jolasa. Eta volante bat alin maukazute, izugarri gozatuko dezute. Porque oso reala da. Baio txikienak ere lehen ikusi zuten nola kurba zenbaitetara pixkat azkar zartu naizela. Eta ordandu egiten da, errez zertentzitzea eta autoak kontrola galtzen dutat. Bastarran kontra jotzezu. Oain lasai xamar noa, Itzen bitartean, ikusten dezutenez, momentu askotan azeleraioa zakatua bere noa. Eta, bueno, esateko gero momentuz estimarleak zone dauka horrela ibiltzeko, oain naiz duen bezala buelta rapidak egiten ibiltzeko, zirkuituan. Baita ere dauka zaiteko. Epa horratzea deitzen. Lasterketa egiteko CPU-aren aurka. Baita desafio batzuk badauzka, derrapeenak eta buelta rapidak egiteko, kotxe baten edo zirkuitu baten hainbeste bueltatan CPU-a manejatzen ditu beste auto batzuk adelantatu behar, horrelako desafio batzuk badauzka. Eta ero azkenik dauka online apartatua. Momentuz onlinea ez dabil eguneko ondo, laga eta pixka badauka. Hori bat uste dut orain azken aldian gehien bat lanean hor da biztela, aspektu hori pulitzen. Ze beti izaten da ez, autolasterketetako jolas hauetan, parterik garrantzitsuena historia baino gehiago izaten da, online on bat egitea. Bat ordenagailuan. Ikusten zute penalizazioa, o 50 km/h bera jetxi, o bestela ez da izan bat segundutan azeleraioa ez zakatu gabe euki. Eta karruselera iristen ja, norburginen. Gero bideo hau amaitutakoan ze hautzeko izuet. Aurrekoan bezala kamera lentakin, aber atatzen ditudan zea polit batzuk, irudi polit batzuk, erreplikapenetik, eta hori jartzen ditudan bideoan bukaeran, abestin baterekin dago. Atzean bixi dabilki auto honek. Ibili naizena jolas honetan da gehien bat zeatan. Lasterketako autoetan o monoplazetan. Baita, lasterketako autoa izan nahi nuen. Lasterketako turismoak, Gran Turismoak eta hauek. Edo bestela, Formula Abart, Formula Batekoa, GP2ko autoekin, horiekin ibili naiz batik. Beraz, turismo normal batekin, arraro egiten. Jolasak, pistak dauzkana da, kanpotik, kanpo gainetik, hau, eta gero, barrutik, ni barrutik biltzen dut, errealismo gehiena, maten duen. Eta konduzitzeko orduan ere, ja onera oitzen nahi naiz, pista honetara, eta prezizio gehien ere honekin ibiltzen da. Bueno, ja amaiera aldea ari gea iristen. Momentuz urrun batean ekarri dezakezu edan zea bat, lasterketa bat CPU-aren kontra, eta geroxago ekarriko izuet interneten egindako lasterketan bat,
bakarrik interneten ez da erreza, porque zenbait jende ibiltzen dira oso zoro, hau da, kurbata sartzen eta talkak egiten eta hortaz, karrera on bat grabatzeko, denbora behar da. Hala, kokatu egin behar zaizu. Beraz, saiatuko naiz. Kanalea beste jolas batzuk ekartzen zedituko, baina hori nahi nuen ikustea, jolas hau. Ze orain arte nuen autolasterketetako jolas bat bera ere ekarri. Eta, bueno, uste ez dute 280 guzela ia, ja bai. Rektan. Ez dakit zezan, besterik gabe, aio, ipini zuen komentarioak behan, eta istripu honekin, despeditzen naiz, eta oain errepikapenakin disfrutatu abestiakin. Ale, aio!
with the booze and a spliff, try to snooze, but whose dream am I in? This is win or lose. Put down the drink, try not to think, let it go. Fundamental movement below, and yo, reality is dreaming just below my skin. I'm screaming.